Kaixo, oraingoan ikusiko ditugun ariketak, izango dira bi karakterekin egindako ariketak, berriz ere azalduko dut pausuka, ariketa bakar bat izango da, baina hori bi karakterekin orduan luzeagoa, eta taularen erabilera ikusiko dugu. Orduan, ariketa hurrengoa da. Eltzo mota baten gorputzaren kolorea determinatuta dator A aleloaren gandik. Grisa gainartzailea izanik eta beltza aspirakorra. Eta begiak izatea B geneagatik, begiak izatea dominantea izanik, eta ez izatea aspirakorra. Zein izango da ondorengo gurutzatu egiten badugu bi karakterentzat homozigotoa den euli gris begigabea eta bi ezaugarrientzat heterozigotoa den euli bat. Idatzi ondorengotzaren genotipoa eta fenotipoa. Orduan, berriz ere pausuak ikusiko ditugu, lehenengo datuak lortu, genotipo eta fenotipoa. Ikusi duzu hemen, eman digutela letra karakterearentzako. Batzuetan emango digute, beste batzuetan ez. Orduan, badakigu kolorea A letrak determinatzen duela, eta begiak izatea edo ez B letra. Eta gurutzatu egiten diren individuak dira batetik homozigotoa den euli gris eta begigabea, eltzo hau da. Orduan daukagu gris eta begigabe, hau da fenotipoa, eta hau dira parentalak, eta genotipoa izango da homozigotoa dela esan dugu, beraz grisa gainartzailea da, hau da A, eta begientzako da B, homozigotoa delako eta aspirakorra delako karaktere hau. Eta, bueno, hau da lehenengo eulia, bigarren eulia da heterozigotoa bi karakterentzat. Orduan badakigu dela A, B, eta heterozigotoa denez ikusiko dugu bakarrik karaktere gainartzailea. Kolorearen kasuan grisa eta begien kasuan begiak izatea. Eta hau da bigarren individua. Orduan, baditugu genotipoak, baditugu fenotipoak, gametoak lortu behar ditugu orain. Gametoak lortzeko bi karakterekin lan egiten ari bagara, hartuko dugu karaktere bakoitzerako gameto karaktere bakoitza beste karakterearen aukera guztiekin. Hau da, lehenengo kasuan, erreza da bi letrak berdinak direlako bi karakteretan, homozigotoa delako. Orduan, beti izango dira gametoak A maiuskula, B minuskula. Kombinazio guztiak horiek direlako. Baina kasu honetan ja zailagoa da. Orduan, hartuko dugu lehenik A maiuskula, B maiuskularekin. Hau da lehenengo gametoa. Bigarren gameto A maiuskula, B minuskula. Hirugarrena A minuskula, B maiuskula. Eta azkenengoa A minuskula, B minuskula. Ikusi duzue hartu dugula kombinazio posible guztiak. Kasu honetan ez da ikusten, guztiak berdinak direlako, baina kasu honetan nola daukagun aldakortasun asko, bai, lau gameto ezberdin ateratzen direla. Orduan, ze egiten dugu hemen? Lehen egin duguna izan da gurutzatzen hastea, baina haste maiz gurutzatzen hau honekin, gero hau honekin, gero hau honekin, eta izango ditut gurutzak eta pila bat eta ez dute zer ulertuko. Orduan, zer egiten dugu genetikan? Erabiltzen dugu taula hau. Orduan, taula, nola erabiltzen da? Jartzen ditugu hemen, adibidez, hemen aitaren gametoak. Ez dugu zehaztuz norden aita eta norden ama, ez egulako interesatzen. Beraz, berdin digu zein jartzen dugun leku bakoitzean. Baina orain bai gogoratu behar ditugu gametoak. Gogoratu
lehenengoan gameto guztiak berdinak zirela A maiuskula eta B minuskularekin. Eta gogoratu bigarrenean heterozigotoak zirela eta aukera pila bat genuela. Batetik geneukan A maiuskula, B maiuskula, A maiuskula, B minuskula, A minuskula, B maiuskula, eta A minuskula, B minuskula. Eta orain gametoak ditugula, joaten gara batzen guztiekin aukera posible guztiak izan arte. Orduan adibidez hemendik A lortzen dugu, hemendik A lortzen dugu. Hemendik B maiuskula lortzen dugu eta hemendik minuskula. Eta horrela jarraitzen dugu, hemendik A maiuskula, hemendik A maiuskula. Hemendik B maiuskula, hemendik B minuskula. Eta horrela denbora osoan. B, maiuskula, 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 minuskula. Hemen guztiak berdinak izango dira. Goiko guztiak berdinak direlako. Bueno, hemen eta ilara guztietan goiko guztiak berdinak direnez, azkenean bat lortuko ditugu guztiak, ezta? A maiuskula goitik, A minuskula betik, B maiuskula hemendik eta B minuskula hemendik. Normalean jartzen dugu beti lehenengo maiuskulas dagoena eta bigarren minuskulas. Errezago ikusten delako, baina hori nahi duzuen bezala idatzi dezakezue. Hau da bakarrik zuek argi izateko. Eta azkenengoa A maiuskula goitik, A minuskula hemendik, B minuskula eta B minuskula. B, A, B, B, eta A, B, B. Ze faltatzen zaigu, hemen baditugu genotipoak, bi karakterentzako baditugu bi genotipoak. Orain, esan behar dugu, zein den fenotipoa. Gogoratu, A kolorearentzako dela eta gainartzailea dela grisa. Ikusten duzuenez, hemen letra guztiak dira maiuskula. Osea, letra guztiak ez. A guztiak dira maiuskulas. Beraz, euli guztiak izango dira grisa. Grisak. Eta gero, esan dugu, begiak izatea dela gainartzailea. Orduan, hemen begiak izango ditugu, grisak begiekin, grisa begiekin, grisa begiekin, baina hemen ja bai baditugu B minuskulak eta hemen ditugu erdia minuskula eta beste erdia ez. Beraz, B minuskula daukagunetan ikusiko dugu begirik ez dutela izango. Bale? Orduan, grisa, guztiak izango dira grisak, guztia dukatelako alelo gainartzaile bat gutxienez. Eta, gero, begi gabea, begi gabe, hau, begiak izango ditu, gainartzaile bat daukarako, begiak, eta hauek berriz ere begi gabe. Bi homozigotoak direlako karaktere aspirakorrarentzat eta kasu honetan begirik ez izatea delako. Orduan ikusi duzue, guztiak grisak izango dira eta erdiak izango dituzte begiak eta beste erdiak ez. Hau ez da beti horrela, beraz, beti egin beharko duzue taula, azkenean jakin arte lotuz nolakoak izango dira ondorengoak, genotipo eta fenotipikoki. Eta hori izan da guztia, espero dut ulertu duzuela.